Nere buruarekin bezain exigente inor ez da izango. Ez hori Joko Herria, ez inor. Gu kirolariak berak ea pixkat exigenteak eta gogorrena gure buruakin gu geugea, ezta. Gauza guztiek bere denbora behar dutela, ezta. Eta horiok azken urte luze hauetan bizi izan duen kirol egoera gogorrena pasatzen ari dela, eta horrei eman nahi dugu buelta, ezta. Pazientzia puntu bat ere behar da, exigentea izatea ondo dago, ambizio izatea ere bai, baina pazientzia puntu hori ere behar da, eta beharko dugu astebukera honetan ere gauzak behar dian bezala egiteko. Playoffeko lehen estropada aurreko azken entrenamendua eta ondorengo loa Bermeon egingo dute Orioko arraunlariek. Abi lasaia behar du Mirotzak atseden hartzeko, Bermeo eta Portugaleteko urgainetan egan egin eta denboraldiko helburu nagusia lortuko badu. Jakinak gainen gaude, ontako mentalizauta, eta nik uste taldeak ondo dakila eta ondo prestatu dula pixka eta astebuketako zita hau azken baten taldearen etorkizuna dago jokun. Orio KE Ligako bandera guztiak irabazite iritsi da playoffera. Erraz aritu da. Erraz egi? Garbi dagoena da, maila txikiagoa duen liga batean parte hartzeak beti taldea komia tartean bigundu egiten duela. Ez dagoela, esango genuke, maila nagusian dagoenean bezain gogor eta bezain fin. Ez zaigu burutik pasatzen faiatzera joango garenik edo faiatu dezakegunik, baizik eta gure maila eman behar dugula eta gure ehuneko ona bilatu behar dugula eta sentidu hortan seguru sentitu behar dugula gure burua. Bi estropada, puntu berak jokoan bietan, baina Bermeokoak estropada eremuagatik eta lehena delako garrantzi berezia du. Matematikoki berdin balio balin badute ere bi estropadek, lehenengoak gehiago balio du, azken baten lehenengo ematen duenak indar psikologikoa ere ematen duelako.